su realidad, ¿está? Ofizialki negua iristeko egun batzuk falta direnean, Pirineotara etorri gera gaur berriro. Etxoko baiaratik Zurizakora pasagera, eta gaur 2100 metro inguru dituen mendi bat egingo dugu, Txipeta izena duena. Bagoaz, pixkanaka aurrera Petrafitxako amildegian barrena. Elurra dago eta nahiko biguna, eguzkia gogor jotzen du. Eta bueno, nik behintzat raketak jarri ditut. Hor dijo Aion, snowboard bilakatzen diren eskiak jantzita. Uste dut ez digula emango denbora Txipeta handia egiteko, ze orain oso goiz iluntzen duenez, ba, bostetarako edo bueltan egon margera. Berandu atera gera Bizaltiko izena duen Etxoko baiarako albergetik, eta beraz ez digu denbora ematen gailur bat egiteko. Ordo Ainar bere estilo mendizale retroarekin. Baita Jonen inventoa frogatzeko aukera bango digu. Orain fokaren azala edo deitzen zaiona kendu dio. Hori fondoko eskiak bailiran erabiltzen dituenean zaio baliagarri. Eta orain jetxiera egin behar duenez, ba, kenduko dizkio eta ikusiko dugu nola funtzionatzen duen. Eta listo, jisteko prest. Esan bezala gaur ez gera garaiz ibili eta berandu baino lehen buelta ematea erabaki dugu. Azken finean nire helburua ba, Pirineotan neguan ibiltzea zen elurrarekin, lehenengo aldiz. Orain arte eskiatzen ez bada ez naiz ibili inguru hauetan. Eta Jonen inbentotxoa probatzea ere bai. Beraz, helburua erdietsi dugula esan dezakegu.